Gaur bilerak kudeatu eta zuzentzeko tresnen inguruan arituko gara, Xurdana Imatzen eskutik. Xurdana Imatz aholkularia da, EDE Fundazioan lan egiten du eta administrazio politiketan eta genero perspektiban aditua du. Gurekin Xurdana Imatz zurea da hitza. Bale, eskerrik asko Eukene eta pildora honetan parte hartzeko aukera emategatik ere bai. Arratsalde on guztioi, Eukenek esan bezala, gaurko pildora honetan bilerei buruz hitz egingo dugu. Egia da gure eguneroko bizitzan, bai lanean, bai ambito pertsonalean eta milaka ez dakit, baina ehundaka bileretan egonda gaude. Nire ideia pildora honetan bai bada nolabait zenbait gauza ordenatzea, hitza ematea gauza batzuei eta saiatzea batez ere eskema aldetik ere jakitea ze elementu dauden jokuan guzti honetan eta hortik abiatuta bakoitza bere errealitatetik eta baita ere bere zailtasun edo indarguneak kontuan hartuta, fijatu zertan hobetu alduen bere erabilera, bale? Esan dakoa, printzipioz 3 atal handitan zabalduko edo banatuko dugu saioa, izango da, lehenengo da, bilerak baino lehen zer, apur bat azaldu zeintzu diren bilera motak, edo zelan planifikatu alden, beste bat izango da, bileraen bitartean zer egin, dinamizazioa, moderazioa, denborak, espazioak guzti hori, eta gero beste bat izango da, bilera eta ondorengoak, ez? Aktak edo jarraipenak. Zuetariko bakoitzak, igual 3 atal desberdin hauetan, errestasun gehiago izango dugu batzuetan, beste batzuetan ezain beste, kostatzen zaio hau, saiatuko naiz denetarik hitz egiten, bakoitzak nolabait bere handicap horiek kontuan hartuta ere bai, eta kontuan izan da guzti hori, ikasi edo ikusi zer egin alduen aplikazioan, bale? Baina hori, 3 bloke handitan ikusiko dugu gauza, aurreratuko dizuet, bigarrena dela, denboran gehiago mantenduko dudan hitz egiteko espazio hori, eta beste bietan denbora egongo naiz, baina ezain beste. Orduan gutxienez denborako horrela ulertzeko. Momentuan hitz egiten dagoen bitartean, norbaitek zerbait komentatu nahi badu, jarri alduzu etzatean, gero egia da, bukaeran ikusiko dugu guztia, baina igual momentuan idatzen nahi baduzu eta horrela geratzen da, igual gero ahaztu altzaizuelako, esan nahi duzuena, edo zuek zuen paper batean apunteak hartu. Gauza da, ni egongo naiz orain denbora ordu betez hitz egiten guzti honetaz, bale? Nik hemen bai hasi nahiko nuke kokatze horretan ere bai, zer egin aldugu bilera horietan, ez? Mugitu nahi dut gauza bat, eta pasatu zait diapositioa. Barkatu momentu bat, printzipioz bilerak badakit batzuk beldurra diotela batzuk bilerei, bizitako esperientzekin, edo norberin seguritateagatik, edo gaiaren inguruan ere, batzutan bilera batetara urduritasun batetik joan aldela, hor, badaude zenbait elementu, bakoitza bilera batetara aurre egiten dionean, jokoan daudenak, bai? Egia da, beti dago como zalantza hori, ez? Ondo irtengo da bilera, edo porrot bat egongo da, ez? Ikasi behar dugu eta onartu behar dugu, bizitzan bezala ere, oreka horretan mantendu beharko dugula. Batzutan ez daude elementu guztiak gure esku, batzutan daude gure eskuetatik kanpo dauden beste elementu batzuk jokuan, baina da onartzea. Ez daukagula gure esku egunean, ondo irtengo den, alatza hartu irtengo den. Gauza batzuk bai badaude gure esku, beste batzuk ez. Jakin beharko dugu, zelan kudeatu, zelan limiteak jarri, edo bideratu porrota alik eta txikiena izateko. Baina, gure esku gauzak daude. Nik uste ere garrantzitsua dela ere ikustea, bileran parte hartzen duten pertsonek sentsazio batekin bukatzea bilera. Ez zuek bakarrik bezitak guztiek, eta da, nolabait emankorrak diren bilerak bihurtu ditugula, edo izan direla, eta ez alferrikakoak. Batzutan, horrelako bizipen batekin bukatzea bilera bat, balditzatuko de bai urrengo bilerak zelakoak diren. Horrek ez du esan nahi, zuek orain arteko bileraren batean,
jendearen sentsazio izan dela alferrikakoa dela, ja ez daukazu ezer egiterik. Ez da hori egoera, baina bai ondo dago jakitea ze oztopo egon diren orain arte, jakiteko hemetik aurrera zelan egin, bale? Baina helburua izango litzateke guztiontzat emankorrak diren bilerak izatea, bale? Hortik abiatuta ere bai, bilera komunikaziorako eta gizarteratzeko tresna baliotsuak dira, esandakoa, eta ideiak, iritziak trukatzeko aukera ematen digute, eta bestetik ere bai, informazioaren zirkulazioa azkarrare errestan dute. Zuek hasierako partean aurkeztu zareten ere, batzuk aritu zarete horrelako gauza komentatzen. Batzutan ere bai, laguntzen dute bilerek arazoren bat konpontzeko. Edo erabakiak aplikatzeko orduan, onarpenak eta erantzukizunak hobetzeko ere bai. Eta beste batzutan ere, igual helburua, naiz eta gaia bat izan, helburua da taldea sortzea. Agian denboran mantenduko den talde bat baldin bagara, nolabait sortzen joan nahi dugu taldearen sentsazio eta bizipen hori, hortik aurrera gauzak aurrera egin izateko, eta nolabait giroa ere, taldeko giroa ere ona izateko. Hor ikusten dituzue, badaude zenbait tresna bileretan parte hartzen dugunean, nolabait ondo daudela pizkat kontuan hartzea. Hau, sarrera bezala, eta momentu honetan aurkitzen gara. Bilera bat prestatu behar dut, eta bilera baino lehen, aztertuko ditugu ze bilera motak izan alditugun. Zuek, agian batzuetatik izango dituzue gehiago, beste batzuetatik gutxiago, ala, geratzen zarete horrelako bilera mota hauetatik, baten batzuekin. Badaude batzuk bakarrik direna informazio bilerak. Hau da, kidei zerbait esan behar zaie, eta helburua da hori, trasladatzea nolabait, informazio hori taldeari. Gero ikusiko dugu ere, baina aurreratzen naiz pizkatxo bat. Ikusi behar dugu, helburua hori baldin bada, benetan bilera hori beharrezkoa den. Ala ez. Orduan, nire proposamena izango da, behin da berriz, zure buruari galdera asko egitea. Planifikazioan, bai dinamizazioan eta bai bukaeran ere bai. Baina batez ere, galdera asko egin beharko genizkioke gure buruari hasierako bilera, planifikazioaren hasierako parte horretan. Zertarako nahi dut egin hau? Bakarrera informazioa jasotzeko? Bai. Zer egin behar dut, zer behar dut, hor ikusiko ditugu zenbait gauza. Beste bilera mota bat da hezitzailea. Hau da, taldea edo bileran parte hartzen dutenen prestaketa hobetu nahi da, horrek errestuko duelako, gaitasun bat lortuko du beraietan, eta nolabait, urrengo bileretan edo lan egin beharreko gauzetan, hori hor dago, ez? Orduan nolabait da, prestatu taldea, eta horrek errestuko du hortik aurrerako lan egiteko eran. Beste bilera mota bada, bilera sortzaileak. Hau da, egin behar duguna da, edo irtenbidea berriak bilatu, edo egiteko erak, edo zerbitzu berriak, edo proposamen, zerbait berria sortu nahi da. Eta hortik, nolabait, bilerak sortzaileak sortu beharko genituzke. Beste bilera batzuk dira, erabakitzaileak. Hau da, helburua da, erabaki bat hartu behar dugu. Eta erabaki hori hartzeko, elkartzen gara eta nolabait horretara bideratu behar dugu. Eta beste batzuk dira kontsulta bilerak. Erabaki baten erantzunkizuna duenak, aholkuak eta iradokizunak eskatzen ditu, erabaki hori hartu aurretik. Egia da ere bai, batzutan oso argi eta erraz desberdintzen diren bilera mota hauek, nahaztuta daudela bilera batean. Hau da, agian daukagu pentsatuta zerbait lantzea, eta horietariko batzuk bakarrik dira informazioa, beste batzutan da denbora bat hartu zerbait sortzeko, beste batzutan da erabaki bat hartzeko, orduan, aztertu behar dugu ze motatako gauzak landuko ditugun, eta horren arira ere, saiatu planifikatzen guztia bilera egin aurretik, bale? Esandakoa, igual esango duzue, baina zelako tontakeria pentsatzea eta galdetzea. Batzutan denbora hartzea galdetzeko gure buruari zer nahi dut, zer behar dut, eta zelan planifikatuko dut, da bilera horren arrakastaren lehenengo pausua. Horrek suposatzen duenaren nolabait da gure eguneroko erritmo bizkorrean da gelditzea eta planifikatzea.
ez dakit denok erraztasuna daukazuen hori egiteko, baina aurkitzen gara talde askotan lehenengo zailtasuna, aurre egin beharreko zailtasuna hori dela. Nolabaiteko planifikazioari beharrezko denbora eskaintzea. Helburu ere ez da ataskatza planifikazioan, baina bai gutxienez minimo bat eskaini prestatzeko. Eta ez, batean benga pin, pan, pum, pan, aurkituko dugu, hemen elkartu, deitu, eta elkartu. Batzutan horrelakoak ere beharrezkoak dira. Baina hor beste nolabaiteko gertatu aldirean egoera horretatik sortutako bilerak, nolabait, ez dakigu nola bukatu alduten beste elementu batzuk ere jokoan egon aldirelako. Orduan, esandakoa, bileretan gainean dago espazio bat, tokia batzutan presentziala da, kasu honetan gure espazio hau virtuala da, baina espazio bat dago. Eta espazio horrek ere eragiten du bilera egiteko orduan. Pertsonak ere daude, eta pertsonak dauden momentuan, bakoitza bere egunerokoan daukan motxilarekin dator bilerara, eta ez dakigu zelan datu zen pertsonak. Baina baita ere gaiak, batzutan gai batzuk, nolabait, egiten dute bebai bilerara zoazen jarrerarekin edo pertsonak datozen jarrerarekin nolabait eragina izatea bileran bertan. Orduan esandakoa, espazioak eragina dauka, pertsonak eta bakoitzaren motxilak eragina daukate, edo izan aldute, eta gaiak berak ere izan aldu. Orduan, oso ohikoa iruditzen bazaizu esaten, normala, bai, badakigu. Batzutan horretaz kontzientzia hartzeak ere jartzen gaitu toki edo posizio desberdin batean bebai bilera planifikatzeko orduan edo pentsatzerako orduan zelan bideratu. Hemen ikusten duzuen nolabaiteko sare handi bat, eta guzti hau jokuan ari da, eta ikusten duzu ez dago hasiera bat bukaera bat, baizik eta nolabait galderak hasi algara egiten puntu desberdinetatik. Nik esandakoa, nik galderak egitea proposatzen dizuet lehenengo parte honetan, bilerak egin aurretikoa. Zertarako, zergatik, zer lortu nahi dugu guzti honekin, ez? Zergatik elkartu behar gara, zertarako nahi dugu guzti hau. Eta hortik abiatuta bebai, ze edukirekin, zer landuko dugu, zelan antolatuko da, gai orden bat, egia da pertsona batzuk oso errez egiten dituzte gai ordenak, beste batzuek kostatzen zaie sintetizatzea, baina nolabait ordenatzea edukiak ematen digu nolabaiteko oinarri bat ere bai. Eta agian, batzutan bileran bertan gertatzen diren gauzak kontuan hartuta, joan algara gai ordenera mantentzeko gure nolabaiteko bidea, edo batzutan esateko gai orden hau bazen ere aldatzea. Baina gutxienez oinarri bat ematen digu. Orduan eskema bat, nolabaiteko denbora planifikatzea ere bai. Gero, taldea da nori. Aitzan, edukiei begira bai, kontuan izan, akta bat egin behar baldin bada gero, jakin beharko da ere bai, hasieratik eta planifikazioan bertan, nork hartuko dituen oharrak, nork idatziko duen, zelan egingo den akta, behar den, ala ez den behar, ikusi beharko da eduki joten ere bai aspektu hori. Eta esandakoa, taldeari begira, jakin behar dugu nor egon behar den bilera horretan. Eta baita ere, ez bakarrik nor, baizik eta nor hoiek egon behar diren bileraren parte guztian. Agian, gertatu alda bilera mota batzuetan, pertsona batzuk egotea hasieran azaltzeko zerbait, baina agian ez da behar pertsona horiek bukaerar arte egotea bileran. Orduan, galdetzea. Ez bakarrik nor egongo den bileran, baizik eta noiz egon behar den, eta denbora guztien egon behar den, ala ez, edo bukaeran hasieran. Besteare da tokia, non zer behar da, teknikoki, pertsonalki, zoomen bitartez egingo dugu, fizikoki elkartu behar gara, espazio handi bat behar dugu, dinamizazio zabal bat egin behar dugulako, ez dakit luzea izango denez behar dugu, ez dakit, argitasun minimo bat egotea, behar dugu espazio bat, ez dakit, zerbait utzi behar baldin badan anusteko, tokiari ere bai, zer behar dugu bilera aurrera egiteko, zer daukan espazioak, eta zer behar dugu ez dagoena hor. Bestetik, material aldetik ere, zein dokumentu eraman behar dan, zelan antolatu,
aurkezpena egon mungo bada material fisiko emango zaie partaideri, ez zaie emango, bueno, horrelako galderak, eta beste bat da ere, noiz, eta ze ordutan, eta zenbat denborako egitea bilerak. Batzutan ohitura egoten da, eguna zehaztea eta hasiera ere bai, baina ez zehaztea ze ordutara arte izango den bilera. Orduan, batzutan bilera da, 9etan bai, baina zer izango da, 9etik 11etara, 9etik 12etara, 9etik 9:30etara, ez dakit. Orduan, pertsonak, beraien bizitzak badituztelako beste egin behar batzuk ere, batzutan zehaztea ere, deialdian bertan, agian ze ordutan, non, eta ze ordutara arte, garrantzitsua da, bale? Eta baita ere, zenbat denbora behar den benetan, eta nolabait iraupena luzea bada, edo maiztasuna handia baldin bada ere, justifikatuta izan behar da. Guk beti egiten genituen bilerak, orduan eta honetan arte, bueno, bagian bai, baina beharrezkoa dugu, ez dugu behar, ikusten dugu aurreko bilerak ikusita azkenengo ordu terdian ja jendea dagoela beste gauza batean, bilera luzeetan batez ere pentsatzen ari naiz, Orduan, ondo dago ere, aurreko bileretako esperientzia aztertzea eta ikasketa bezala batzuk ere izatea hurrengo bileretan aplikatu ahal izateko. Vale? Bueno, planifikazioari dagokionez, hori izango litzateke batez ere aspekturik garrantzitsuena, bale? Helburuak, edukiak, taldea, tokia, materiala eta momentua bera. Hori hasieratik, bilera hasierako horretan ikusten duzu esandakoa, galdera asko dira, galdera asko erantzun beharrekoak, eta de galdera horiek egin behar dizio gure buruari, galdera horiek erantzuteko gaitasuna dugunean. Ez pasiloko momentu batean, ez da eguneko azkenengo momentuan, badakigula nekatuta gaudela eta saiatzen garela ikustera alduzatuko dela, eta igual goizean, aztena izenean, ikusi ere bai, zein den zuen momenturik egokiena planifikatzeko ere bai. Vale? Hemen denetarik aurkitzen dugu. Denetarik. Bueno, lehenengo parte honetako aspektuetan ikusten baduzue, gauzaren bat, zailtasunen bat, oztoporen bat, erraztasunen bat, zalantzaren bat, zuek joan apuntatzen eta gero komentatzen du. Eta hemen dator, nire ustez, elementu gehien sartzen diren momentua. Eta da, bilerara heltzen gara, eta bilerari aurre egingo diogu. Eta hor badaude aspektu asko dinamizazioa, moderazioa, eta denborak eta zaintzak eta espazioari lotutakoak. Da momentuan bertan, ja hemen ez daukagu nola baiteko galdera asko egin beharrik, baizik eta batez ere da aurre egitea egoerari. Vale? Aurrera egin beharren atzera egin dut. Bueno, hor hasieratik puntualitatea hitz egiten dut, eta hor nik badakit hemen ere, bakoitza sensibleagoa da puntualitateari, eta beste batzuk ez. Bueno, batzuk ohitura daukate azkenengo momentuan heltzea, beste batzuk daude 20 minutu arinago, batzuk etortzen dira, baina ezten dira beste batzuekin hitz egiten. Bueno, hor puntualitatea garrantzitsua da, eta batzutan daukagun tendentzia ere bai bada, ikusita pertsona batzuk atzeratzen direla, saiatzen gara zabaltzen hasiera hori, hau da, 9etan baino, azten gara, 9:04 ze jendea oraindik ez da etorri. Orduan heldu diren pertsonei begira, eta beraien errespetu guztia kontuan hartuta, agian ere garrantzitsua da puntualitateri garrantzia ematea, eta esatea, gehienez, 5 minutuko edo 10 minutuko luzapen bat egingo dut, baina egia da errespetatu behar da ere bai puntualet ordenari, eta ez da talde guztia moldatu behar berandu heltzen denari. Vale? Orduan puntualitatea bai hasieran, baina agian ere bukaeran. Eta hor, planifikazio bat egin izan badugu hasieran, esanez, pentsatzen dugu, hau hasiera baten egingo dugu, hau beste hau eta uste dut denborak, planifikatzere denborak. Ikusten badugu, gure planifikazioa eta orduana, ez dela egokina, joango gara nolabiteko egokitzapen hori egiten. Baina garrantzitsua ere bai bada bukatzea denboran. Eta gehienez, atzeratu behar badugu zerbait, ahalik eta gutxien izatea, eta galdetzea ere jendeari.
posible duzue 10 minutu gehiago eratzea, iruditu zaizue tontakeri bat hau egitea, baina honek daukan gauza hon bat, da horrelako galderak egitea partaidei nolabait da pertsona hauei trasladatzeko era bat, esatea, zure denbora kontuan hartzen dut, zu errespetatzen zaitut, eta badakit honetatik aparte ere beste gauza batzuk dituzula. Orduan jakin nahi dut, zu posible duzun hau egitea. Vale? Nolabaiteko da, errespetua adierazteko keinu bat. Bai? Deialdian bertan, gai ordena idatzita bazegoen ere, ondo egoten da, gai ordena hasiera-hasieran ere argitzea. Zein gai ikusiko ditugun, ze ordenetan, eta azkenengo momentuko aldaketarik bat baldin badago, momentu horretan adieraziko dugu. Vale? Eta baita ere, argi utzi beharko genuke, zein den bileraren helburua. Hasieran esan dizuet, bilera desberdinak daudela. Orduan, argi geratu beharko litzateke ikusten duzuen, ez agian, asmatzen dut. Gai ardana ikusite ikusten duzue, puntu batzuk bai badira helburu informatiboak, beste bat da erabakiren bat hartu behar dugu, eta beste baten, hasi behar gara pentsatzen gauza bai buruz. Nolabaiteko argitasun horiek, bale? Eta baita ere, nolabaiteko priorizatu alda edo komentatu alda zeintzuk izango diren priorizatu edo lehentasuna emango diezuen puntuak. Batzutan gai ordenaren ordena bera ez dator bat lehentasunarekin batera. Hau da, agian egiten diogu zentzu bat ordenari, baina lehentasuna ematerako orduan esaten dugu, agian hasiko gara azkenengo puntutik, edo hirugarrenetik, edo azaldu aldabe bai, ez? Gauza bat da ordena eta beste da priorizazioa. Orduan, ikusten duzuen nolabaiteko oreka hori, ez? Komunikazioan, giroa, klima, konfiantza, interesa, partaidetza, eta baita ere eraginkortasun horretan. Egon beharko gara nolabait surfeatzen bezala ere, oreka hori mantentzea, eta ez joatea alde batetarantz edo bestetarantz behin da berriz. Dinamizazioan bertan, hau da, bilera hasi da, ni denbora guztian pentsatzen nahi naiz, bilera bideratzen duena zuek zaretela, zuek zarela bakarrik partaide, baizik eta zuek zarete, nolabait, deialdia egin duzuenak, bideratu duzuenok, eta nolabaiteko aurrera eramango duzuenok. Eta orduan, daukazuen ardura gertatzen diren gauzetan ere, zuena da. Hor, batzutan, lagungarria izaten da, batzutan dagoen oztopo bat izaten delako ez, nik uste nuen honetarako 20 minutu behar nituela, eta denbora pasatu zaitzen nago, azalpenan murgilduta, eta denbora hazten dut, normala den moduan. Batzutan, bileretan, zailtasun hori baldin badaukagu, ondegon daiteke, norbaiten rola, ez zuena, beste norbaitena izatea, denborak neurtzea. Hori edo zein kongresutan eta gertatzen den bezala, ez? Norbaitek pasatzen dizu nolaitzeko txarteltza bat esan ez. 10 minutu geratzen zaizkizu. Edo nolabait bideratzen duena. Zuek ikusten baduzu zailtasuna daukazuela denborarekin bat izan alda norbaitek joatea bideratzen denboren asunta. Gutxienez informazio hori joatea azaltzen. Eta baita ere, txandak kontuan hartzarena. Nik hemen genero ikuspuntu bat ere gehituko nioke guzti honi. Batzutan gertatzen da, edo gutxienez gonbidatzen dizuet, zuek kontuan izatea, edo aztertzea, edo pentsatzea, zer gertatzen den emakume eta gizonak dauden bilera batean. Batzutan gertatzen da, tendentzia dagoela, sexuetako batek, denbora gehiago hitz egiten egotea, hitz egiten hasten denean, energia edo hitz mota zehatz batzuekin hastea egiten, norbait hitz egiten duenean oztopatzen duela bestea, nik gonbidatzen zaituztet, aztertzera guzti hori. Zuetariko batzuk ere aurkezpenan esan duzue, batzutan zaila da, ni ikusten naute gainera gazte, eta nago bilera batean, pertsona ni baino nagusiagoekin, ez? Zelako eragina izan alduen ere bai, besteetan, autoridadea ematen zuei, emakume izategatik, zuen lehengo agintalde izategatik, gazte izategatik, edo dana dalakoagatik. Orduan, guzti hori ere kontuan hartzeko aspektu bada. Eta zuen esku egongo da ebe bai, nolabait
limiteak jartzea horri. Hau da, txandak baldin badaude eta denborak badaude, esan beharko dugu, jo, hitz egin duzu, itxaron, badaude beste batzuk hitz egin nahi dutenak, eta saiatu behar gara ere bai denborak neurtzen. Neketsua den zerbaita, argi daukat, eta erosona izango litzateke, bakoitza bere heldutasun eta arduratik jakitea noiz isildu behar den, eta noiz ez den isildu behar, eta noiz utzi behar dion beste bat hitz egitea, hori izango litzateke ideala. Baina batzutan ideala ez da erreala. Eta guk errealitate horri aurre egin beharko dio. Orduan, txandak mantentzearena ere gure ardurapean izan behar den zerbaita. Batzutan ere gertatzen da, pertsonak hasten dira, eztabaidan edo gaiari bueltak ematen, eta bileraren helburua ahaztu egiten dugu. Orduan, kontuan izan behar dugu, gogoratu zein zen bilera honen helburua, eta horreta da bideratu behar dugu. Pertsona batzuk daude edo daukaten errestasuna polemika sortzeari, ez diot inolako zalantzari jartzen, eta agian gaitasun bat izan aldabe bai. Baina, ikusi behar dugu ere horrelakoak gertatzen direra. Badaudela pertsonak ez dutela, nolabaiteko egiten diotena boikota bilerari, ez? Eta behin da berriz oztopoak, hor ere, limiteak eta helburuak bideratzea garrantzitsua da. Lehen esan dudana, zerbait neketsua da, eta bilera batzuk nolabaiteko daukagun energia badoa gutzika ere desagertarazten, ez? Baldin badakizu aurretik horrelako bilera bat izan aldela, zuen denbora hartu bileran sartu baino lehen. Ez zaitezte joan beste bilera batetik irten, eta korrika batean beste bilera, jakinda bilera hori izango dela nahiko tentzua. Orduan, esango duan ere, esango zuen, superobioa da, bale, arnasa hartu, ez ahaztu arnasa hartzen. Daukagun bizitzan eta ritmoan, ahaztu egiten dugu batzutan ere arnasa hartzea. Eta ni orain, azken aldian egiten ari naizen bilera batzuetan, sartu baino lehen, gelditzen naiz momentu bat, arnaz hartzen dut, esan dut, venga, aurrera. Eta baita ere, nolabaiteko bi segundutako kontzientzia hartzea gure gorputzen egiten esan, ez dakit, nire hankak sustraiak izango balia bezala ere, lurra hartzen du nire gain, eta aurre egiten diot egoerari. Baina bai bada hori prestakuntza minimo hori. Bileren erritmo ere egokia izatea garrantzitsua da. Ez izatea oso motela, edo aspergarria, ez da hain azkarra ere bai. Badaude tendentziak daudena, bileraren erritmo izatera, azten gara, tal, igual azkenengo momentuan konturatzen gara gauz asko ditugula egiteko, eta azten gara bizkor gauzak egiten. Orduan, imaginatu gertatu aldela, ez zaretela hain zarri ikusten, eta ikusten zaretenean badago nolabaiteko lehengo momentu bat dela hitz egiten dagunean jartzen gara, eta gero bigarren helburu bezala daukagu elkartzea. Hori ikusten baduzue zuen inguruan, kontuan hartu eta planifikazioan ere kontuan hartu. Agian denbora bat utzi behar dugu, ez dakit, erronda bizkor batean ere, norbaitek izan behar badu zerbait, minutu bat dauka bakoitzak esan behar duen zerbait esateko. Izan alda, ikusten duzu ni ez nator hemen barita batekin eta esan, egin behar duzuena da, hau eta ez. Ezke, baldintzatuko duena da, zer gertatzen da diren egoera horretan. Eta jakita zeintzuk diren tendentziak eta harreman motak, eta ze azpijoku dauden batzuat, azpijoku edo azpi harreman dauden pertsonen artean. Eta hortik abiatuta zuek aurreratu. Hau da, zute baten aurrean egiten diguten planifikazioa, eta esan, simulakro horiek, ez? Bilera batean bilera ez, parkatu. Zute batean egon baldin bazabete, egin behar duzuena da, hau, egiten dizuetena nolabait da, buruan nolabaiteko ideia batzuk txertatu, egoera horretan zaudetenean jakiteko zelan bideratu. Bileretan berdinea. Aurreratu zaitezte gertatu aldena, eta aurretik egin da duzuenez, kontuan hartu aspektu hauek. Batzutan ere norbaiten hitz egiteko momentu horretan, denbora saiatzen garen ez luzatzen,
agian azpimarratu alditugu iritzi nabarmenenak edo interakzioak. Badaude pertsona batzuk oso erre sistematizatzen dutela edo labur biltzen dituztela beraien ideak. Beste pertsona batzuk ez, orduan gure lan ere izan alda, joatea idei klabeak adierazten, edo, orduan esan nahi duzuna da, esaten duzu berdina, baina beste hitz batzuekin, nolabait ere bideratzeko. Baita ere, eskuartze luzeak edo hildo beretik doazen iritzi bat baino gehiagokoak ere, laburbildu. Orduan, zuk esan nahi duzuna, beste honek esan duenarekin lotura dago, eta orduan, horri gaitu alzaio, beste zuk ere esan duzun horrekin. Ikusten duzue, espazio bat dinamizatzen duenak, elementu pila bat izan behar ditu kontuan. Ez bakarrik zer esango dudan nik, baizik eta ze gauza dauden jokoan batez ere, bilerak ez direnean bakarrik informatiboak, bai unidirekzionala dela. Vale? Eta baita ere, akordioak eman beharreko hurrengo urratsak labur biltzea ere ondo egon daiteke. Hor jarri dut hor azpialdean, era transversal batean edo zeharkako batean dauden beste aspektu batzuk, orain arte batzuk ere komentatu ditugu. Baina da, entzutea, ez zuek bakarrik baizik eta jakin, entzuterako orduan filtroak erabiltzen ditugula. Ez dugu berdina entzuten pertsona batzuk edo besteak hitz egiten dutenean, ez dugu entzuten berdin egun zarra izan baldin badut edo egun ona izan baldin badut, ez dut berdin entzuten gaia interesatzen baldin bazait, ez bazit interesatzen, ikusten duzu entzuteko gaitasuna naiz eta denok izan, agian denok ez dugu eguneko egunean bideratzen. Eta jakitea ze filtro erabiltzen ari nahi zen, kontzientzia hartza horretaz ere, garrantzitsua da ikusteko zer dago entzute honetan nirea dena, eta zer dago besteak esaten duen horretan. Limiteak jartzeari ere, arreta jarri beharreko aspektu bat da. Hemen, eta limite hauek ere, emozioen kudeaketekin aurrean dagoen beste puntu honekin ere, zerikusia dauka. Limiteak jartzea, ez bakarrik haserrearekin, baina haserreak, pertsonen arteko haserreak edo oinarrian edo helburu bezala bai badute limiteak jartzea. Norbaitekin haserretzea, ez du esan nahi nire haserre guztia botako dio dela besteari, baizik eta agian beste pertsona horrek egin duen zerbaitek, nire jokuaren arauen bat superatu du, eta garrantzitsua limiteak jartzea. Hemen lehen esan dakoa, batzutan emakume, gazte, edo nire lehenengo urte izateagatik, batzuek ez nauten ni kontuan hartuko hainbeste, eta orduan momentu horretan oso garrantzitsua da adieraztea non jartzen dituzuen limiteak. Bestela ikusten baldin badute limite horiek joan direla superatzen, oso zaila izango da gero ere autoridade hori mantentzea pertsona hauen aurrean. Orduan batzutan hau joku bat, ez oso biziblea batzutan, baina bai badaude jakitean norarte hurbilduan naizen limite horietara besteetan niganako, ez? Orduan, garrantzitsua da jakitea gure haserrea kudeatzen, gure frustrazioa kudeatzen, gure desesperazioa kudeatzen, eta hortik aurrera ere, nolabaiteko gure babesak ere jartzen horri aurre egiteko. Esan dakoan, norabidea ere, jakitea helburua zein den, eta errestu zuek izango bazinate, hori itsasuntzi baten kapitainak, ez? Norabidea hau da, eta ondo dago pizkatza bat mugitzea, baina ez dugu norabidea galdu behar. Eta denborak neurtzarena. Esan dakoa, hainbeste gauza izan behar direnez kontuan, batzutan denbora neurtzearen rola eskatu aldiogun norbaiti errestea. Agian izan alda, txandaka aldatzen joango den rol bat, agian bilera bakoitzan bat, edo ez dakit, agian zuek ere dakoa zuen gaitasuna, eta esan duzu, nik mobilarekin neurtuko ditut denbora. Lagungarria baldin bazaizu, primera. Eta gai ezaretena egiten, eskatu alduzue bai nolabaiteko babesa zuen inguruan. Ikusten duzue, ez dugu askorik esan, baina aldi beren gauza asko esan ditugu. Orduan, nahi nuen ere bai, nabarmenenak diren zenbait aspektu ere,
nolabait zuen aurrean ere komentatzea eta laburbiltzea, bale? Komunikazioa. Azkenean komunikazioa dago ez bakarrik hitz egiten dugunean. Ez dakit egon zareten bileraren batean, zerbait galdetzen duzuela eta jendea isilik geratzen dela. Hori komunikazioa ere bai bada. Komunikatzen dugu hitzekin, gestuekin, baina baita ere gure isiltasunarekin. Orduan, kontuan hartzeko aspektu ere bai, eta batzutan hartu aldugu isiltasun hori bai, eta nolabait hartu, gako artean, norbaitek zerbait esateari, edo baita ere interpretatzea. Isiltasun horrekin esan nahi duzuna da ez dakiz zer, eta eman aukera beste pertsona horri ere, matizen batekin nahi baldin badu aurre egiteko. Denborak eta txandak esan ditugu ja aurreko diapositibaren batean, baina behin da berriz aurketzen dugu zailtasunak dira. Denborak. Bilera batzuetan, erakunderen batean daukate ezarrita, ikusten zutelako zailtasun handiak aurkitzen zituztela denborak markatzearekin, daukate kronometro batekin denborak zehaztuta. Honek ez du esan nahi zuek egin behar duzuenik, baina kontuan izateko aspektuak. Edo ematen daukate objektu bat, eta bakarrik hitz egin aldu objektu hori eskuetan duenak. Eta norbaitek hitz egin nahi badu, eskatu behar dio pertsona horri, objektu hori eta badoa aldatzen. Ikusten baldin badugu pertsona batek denbora asko daramala objektu hori eskuan adieraziak digu, bai? Konturatu zara zelan daramazun, bai? Eta behartu nolabait gauzak aldatzen joateari. Eta txandak. Txandak eta denborak batera jartzen ditut eta jendea hasi behar da ere integratzen txanda hoien garrantzia bai badela ere, ez bakarrik, lehen komentatzen nuen, batzuk protagonismo gogoa izan aldute, batzuk uste dute beraiek daukaten esperientzia eta eskarmentu guztiarekin badakitela gauzak zelan egin, oso ondo dago, esperientzia horiek izatea, baina txandak emateari bai badan nolabaiteko denak daukazuen gaitasun desberdinak kontuan hartuta, aukera izatea ere esperimentatzeko. Entzun modu aktiboan, lehen esan dudana, entzuteko gaitasuna denok daukagu, baina jarrera izan behar dugu, entzuteko jarrera. Zenbat eta filtro gehiago izan, orduan eta gutxiago entzungo dut. Eta entzutea neketsua da. Inkluso baldin badaukagu bilera informatibo bat, oso luzea baldin bada ere, gure entzuteko gaitasuna murrizten doa. Lehenengo 3, 4, 5 minutuak egon algara nahiko adi, eta hau ere gertatu alda espazio honetan. Nik daramat ordu erdi baino gehiago hitz egiten, eta ez zaituztet entzuten, eta aurkezpena daukadan ez aurrean, ez zaituztet ez da aurpegiak ikusten. Eta horrere ikusi aldut, gian nolabait, zuen entzuteko gaitasuna moldatzen edo geisten edo egotzen joan izan da, nik esaten ninjoaren arabera. Orduan, kontuan izan ere denboren aspektua. Egia da espazio hau grabatzen denez eta bilatzen zenez interakzioa hitz egiten diren interakzioan dauden aspektuak ez grabatzea, interakzioa bukaerarako itzeko ditugu, baina horrek ere baditu bere ondorioak. Eta planteatzen dizuet ere bai, galderak egiterako orduan, zerbait egin, galderaren bat egin nahi badiozue norbaiti, ideiak zabaltzeko, eskatzeko, proposamenak egiteko, galdera irekiak eta zehatzak egitea. Zeintzuk dira galdera irekiak? Esango dizuet zeintzuk diren galdera itxiak, errezago izateko gero azalpena irekiena. Baina galdera itxiak dira, erantzuna bai ala ez duten galderak. Hau da, goze zara, bai ez. Joango gara, bai ez. Baina galdera irekiak, zerbait, izan alda, zelako eguna izan duzu, horrez da bai ez, eskatzen duzuna da nolabaiteko irekiera bat. Edo ze uste duzu egin aldugula egoera honen aurrean, galdera irekia dira. Eta zehatzak izatea hori bideratuta guk egin nahi dugun aspektu horretara.
Emozioak komunikazioan lehen ere komentatu dut pizkatza bat hori, haserrea, frustrazioak eta horrelakoak. Baina bileretan nik ez dakit bizi izan dituzuen bileretan emozioak jokuan egon diren ala ez, baina batzutan asko gertatzen dena da emozio batzuk oso bizibleak direla, argi ikusten direla, hor daudela, eta beste batzuk ez diren ez adierazten badirudi ez daudela, baina agian norbait dago erreprimitzen bere emozio hori. Orduan, bueno, ondo dago ere momentuan bertan irtetzen diren emozioak ez alde batera uste, esaten nolabait kontuan hartzea, agian ez da momentu horretan horretaz hitz egiteko, baina agian bilera eta gero bai pertsona bati esate, konturatu naiz, ez dakit ikusi zaitu tunkituta, edo ikusi geratu zarela norbaiten komentario batekin geratu zarela izilik, guzti hori ere bideratu alda. Vale? Eta gero, hori komunikazio estilo desberdinak daudela, bai pasibo, bai agresibo eta bai asertiboa. Pasiboari hitzak ateratzea nahiko kostatzen da, beti da, zuk nahi duzuna, zuk uste baduzu, zer ez dakit nik, asko ambiguoa, agresiboagoa dira, asko zuzenagoak, eta agian tonuan bertan ere zorroztasun gehiago, eta aurpegian ere bai, gertzen da, eta ez dakit ezagutzen duzuen asertibo hitza, baina asertibo hitza izango litzateke, errespetua duena besteari adierazterakoan, baina baita ere norberari. Hau da, zerbaitek mindu banau, gai dena esateko, zuk egindako komentarioaren formak mindu nau, eta eskertuko nuke hau horrela ez egitea. Hori lasaitasun batetik esan alda, eta haserre adierazteko puntu bat, baina ez da deskontrolatuta. Bisualagoa egiteko, pasibo izango litzateke, erreprimitzen dagoena, agresiboa da, impulsiboena, emozia sentitu edo ideia bat dauka edo eritze bat dauka eta momentuan botatzen du, ez da gai kontrolatzeko bere saldi horiek, eta asertiboa, saldiaren gainean doa, aurre egiten dio, baina baditu ere bere uolak nolabait bideratzeko emozio egoera edo elkarrizketa horiek. Bestetik ere bai, era visual batean bada ere, bai nahi nukena da azaldu pizkatzo bat bilera batzuetan edo pertsonen arteko espazioetan ematen diren gatazken egoerei zelan, ze aspektu dauden hor jokuan. Izatez, garrantzia baino batzutan uste dugu gatazka bat zerbait negatiboa dela. Eta gatazka izatez, bada eritzi, bez gaudela ados zerbaitetan. Eta hori ez da ez ona, ez txarra. Izan aldena ona latxarra da, zelan egiten diogun egoera horri aurre. Hau da, ze bide hartzen duen bakoitzak egoera horri aurre egiteko. Gatazka batean baldin bazaudete, eta ikusten duzu aurrera egiten ez duzuela, eta jaztakizu azkenean ez da zertaz hitz egiten zarete, azkenean nahazten da gauza, galdetu alda, zer behar duzu? Beharrei bideratzea, batzutan nahi duena bakarrik da, entzuna sentitzea. Bakarrik nahi du sentitzea norbaitek entzuten duela. Besteak sentitu behar nahi du, agian kontuan hartu nahi direla bere iritziak. Ez dakit denetarik. Zer da benetan nahi duena pertsona horrek? Agian zuek gaitasun hori daukazue jakiteko bestearen beharrak zeintzu diren. Batzutan ez da hain argia, interpretatu aldugu, baina ondo dago bebai entzutea zeintzu diren behar horiek. Eta hortik bideratuta jarri dizuet irudi horretan, bakoitzaren interesak eta besteen interesak jokuan daudenean aurre egiteko era desberdinak. Orduan, nik nire interesei ez badiet edo nire gogoi ez badiet arreta askorik jartzen, baina bestearen ari ematen diot garrantzi handia, eta uste dut nik moldatu behar naizela, bestearen beharra delako hau edo bestea, egiten naizena da kamaleoi bat bezala egokitu besteari. Hau da, ez daukat kontuan, ez ditut kontuan nire beharrak, baina bestearenak hain ditut buruan, eta hain sentitzen du nire ardurapean eman behar dudala, egiten dudana da egokitu besteari, ez? Orduan, nire beharrak ez ditu lortzen, baina besteak bai lortzen ditu bere beharrak.
Beste batzutan gertatu aldeena da guztiz kontrakoa. Nik nire interesak eta nire beharrak oso argi ditut eta lortu nahi dut edozein modutara ere, eta bestearen interesak eta beharrak berdin zaizkit. Orduan hor egiten duguna da lehiatu. Hau da, ni saiatuko naiz nirea lortzen eta berdin zait zurea zer. Beste batean egin aldena da, bueno, ez diet arreta jartzen nirei, baina beste ez da ere zure beharrei. Orduan egiten duguna da, hori, agian dago lehoi bat gure bileran, baina ez dugu egoerari aurrerik egin nahi. Hau da, egiten dugu, ez dago lakoan moduan, bai? Orduan egiten duguna da, burua izkutatu, ostrukateko bezala, eta egiten duguna da, ea egoera konpontzen den. Beste batean izan alda, nire beharrak bai, zureak ere bai, eta orduan elkarlan batean denok irabazten dugu, esan behar da ere bai, gauden gizartean ez dela orokorrean gehien ematen dena lagun artean izan alda, edo konfiantzako espazio batzuetan bai. Baina gauden gizartean ikuste dut ez dakit, bandoetan egongo bagina bezala egiten du, funtzionatzen dugula, edo nirekin zaude, ez du nirekin, eta hor lehiaketara jotzen da asko, eta egoten da ere egokitze horretara. Elkarlanak suposatzen duena da, ez bakarrik nirea kontuan hartu, baizik eta bestearenak. Eta ikustea, nik zer egin aldut zuk lortzeko, eta baita ere besteak nireak lortzeko. Eta gero negoziazioa hor jartzen du erdian, baina horrek ez du esan nahi nik lortuko duela nire erdia eta zuk zure erdia. Batzutan negoziazio batean nik lortzen du nire 180 eta zuk zure 180. Baina bai bada nolabaiteko, nik nire minimoak dira hauek, eta gutxienez hauek eskatuko dizkizut, eta besteak esaten dut, nire minimoak dira hauek, eta hortik abiatuta, saiatuko gara horretara jotzen. Ohitura daukagu ere bai, kontrako eritziak daudenean, fijatzen batez ere desberdintzen gaituen horretan. Nik uste dut ondo dagoela ere, zentratzea, agian gauz askotan desberdintzen gara, baina zerbaitetan ados gaude, eta hortik abiatuta hortik tiratzea. Gutxienez ere zentratzeko bakarrik falta dugun horretan, baizik eta zer dugun horretan ere bai. Eta gero motivazioari lotitu ere bai, komunikazioarekin batera eta gatazken ebazpenarekin gertatzen den bezala ere, bileretara doazen pertsona asko, daukaten motivazioa da, daude gogoz, nahi dute gauzak egin, gauzak ondo nahi dituzte egin, hor egon alda, nolabaiteko erronka bat bezala sentitzen dute pertsona batzuk, baina beste batzuk daukate konpoko motivazio batzuk, ez? Bagian herritarrekin, batzutan dira sindikatua, beste batzutan dira beste herriko beste ez dakizer, herritar baten ez dakizer, hor egon aldira jokuan zenbait gauza desberdin. Orduan, batzuen helburua da, nolabaiteko zigor hori saiestea, eta nolabait sariak bilatzea, ez? Eta nolabaiteko medailita horiek lortzea. Orduan, hor ondo dago ere, zuek zuen gain, batez ere daukazuen lanean, zuen motivazioa intrinsikoa izatea, eta nolabait zuekin bat datorren egiteko eran aurre egitea. Agian orain arte gauzak egin dira era batetara, eta izan alda, baina egiteko era horrek egiteko horrekin ondo sentitzen zarete, edo zerbaitek ez dizu esaten zu. Eske, hau da jartzea bezala, sartzen duzu zapata bat, baina sentitzen duzu zapata hori handi geratzen zaizula, edo txiki geratzen zaizula. Aurkitu ezazu zure zapata, zure tamainako zapata, zure egiteko, zure estilo, zure gainera daukazuenean urteetako espazio bat ere bai aurre egiteko, bale? Lehengo urtea baldin bada ere, jakin, hasieratik gauzak jakitea, agian ez dakit oposizioan daudenak egongo dira motivazio horrekin, ez? Visible egitea, zein txartu egiten dituzu zenbait gauza, baina kontuan izan ere gauzak bere denbora behar dutela, eta dinamika horietan sartzeak ere, ikasketa bat suposatzen duela, eta hortik aurrera ere, bileretara begira, nolabait praktikan jarri beharreko aspektuak daude. Hori, helburuak izatea eta gainditzea zalantzak edo ustekabe guztiak eta umorea erabiltzearen ere bai. Hor
Gero jokuan izan alda bai, ze umore eta ze umore ez? Hor ere eztabaida bat egon alda, baldin bada umorea, baina barrutik baldin bada ospindutako umorea, bagian ez da osasun zuena, bai? Baina, bueno, umorea eta esatea, bueno, gaitasuna izatea umorea erabiltzea, bazken finean, aspektu garrantzitsu bat da. Eta ja azken ez ja ikusi duzue nolabaiteko saltza guztia dinamizazioan, saltza guztia ez badere, nire ustez aspektu asko dinamizazioan badaude ere, bilera eta ondoren batez ere agian akta bat idatzi behar da. Hori aurretik egon behar da jakinda nork egingo duen, beti berdinak egingo duen, baina, bueno, edo akta egiteko orduan ere, zera erabiliko dugun, bizuala izan alden, idatzizko izan behar den, dena apuntatu behar den, laburbiltzerekin nahikoa den, gertatu aldabe bai, akta hori partaidei bidali behar izatea, eta nolabait ere, egin beharreko akusteak izatea ere bai. Eta aspektu garrantzitsu bada, lehen hasieran esan dudana ere bai, baina horren bukaeran zentzua dauka berriro esatea, bilera bukatzen denean, eta ez du esan nahi bilera bukatzen bada gaur zeiretan bertan egitea, ebaluaketa. Agian da bihar edo da bi egun barru. Baina ebaluatzea bilera. Agian ebaluaketa hori egin alduzu zuk zure buruarekin bakarrik, edo egin alduzu nolabaiteko zure taldeko beste norbaitekin, ez? Zer lortu den, zelan izan den partaidetza, zelan izan den jarrera, zelan egin dugun planifikazioa denborena ondo egin dugu, ez dugu egin, hor ikustea guzti hori. Eta horrek, denbora hori, batzuentzat esaten da, denbora galtzea da. Ulertu alda denbora galtzea bezala, baina batzutan da, ikasketarako momentua urrengo bileran horrelako zenbait gauza ez errepikatzeko. Eta gero beste gauza bat ere bai, bileraren bukaeran egiten dena, bai bada, erabaki bat badira zenbait gauza eta banatu badira egin beharrak, egin beharko da jarraipena edo kontrol bat. Oie, geratu gara, hau egin behar dela ez dakit noizko. Noizea behin. Oie, zer lan zoaz honekin? Zer lan zoaz? Norbait enkargatu behar da. Orduan, nire proposamena ere bai bada, gauzak egiten direnean eta banatzen direnean, norbait egotea, nolabait jarraipen edo kontrol hori egiten edo zehazten zelan egingo den edo dena delako. Vale? Bueno, saiatu naiz denboraz gehien ajustatzen, geratzen naiz gogoarekin zuen ekarpenak, galderak, zalantzak jasotzeko, eta entzun nahi zaituzte zen ikusten nik gehiagitze egin dudala.